Kostalde Urdina izen poetikoa izan zen, Marseillatik Italiako Genovaraino hedatzen zen kostaldeari deitzeko. Ikusmiran, han eta hemen. 20. mendean, Kosta Urdina Europa iparraldeko aristokrazia eta burgesiak nahiago zuen helmuga bihurtu zen. Hango klimaren leuntasunagatik, batez ere neguan. Saint-Tropez. Gure bidaia hiri honetan hasiko dugu. Artista askoren artean ezaguna eta 1960ko hamarkadan nazioarteko jet setarentzat oso erakargarria izan zen, eta egun ere famatua izaten jarraitzen du. Garai batean arrantzale herria izan bazen ere, gaur egun arrantza-ontziak baino belaontzi gehiago daude. Fréjus. Mediterraneo osoko lehen erromatar portu militarra izan zen. Gaur egun arte eta kultura hiria da, oporretarako helmuga anitza eta atsegina. Historiaz eta historiaz betetako hiri oparoa. Cannes. Kostaldeko bulebarra hondartza areatzuz, butike dotorez eta jauregi hotelez inguratuta dago. Hiri hau nazioarteko zinema jaialdiagatik da famatua. Bertan dago, halaber, festival jauregia, alfombra gorria eta Canneseko ospearen pasealekua dituen eraikin modernoa. Antibes. Harresiz inguratuta, hainbat ibilbide eskaintzen ditu bere kale lasai eta itzaltzuetan zehar. Proventzako pertsianez josita.
Erdigunean, merkatu oso anitz eta bizia bizitatzeko aukera izan genuen. Nice. Itsas Alpeetako departamenduko hiriburua Frantziako Ribieran. Greziarrek sortua eta geroago 19. mendeko Europako elitearen atsedenleku bihurtua. Hiriak artistak ere erakarri ditu aspalditik. Ez. Mediterraneo itsasoaren gainean kokatua, itsas Alpeetako herririk ederrenetakotzat hartzen da. Antzinako Erdi Aroko herrietan bezala, etxeen ganken azpitik igarotzen gara, eta mendeetako herri honen xarmari laguntzen dioten zoru irregularrak zeharkatzen ditugu. Monaco. Frantziako Mediterraneoko kostaldean dagoen hiri-estatu txiki eta independente bat da. Bere kasino dotoreengatik, belaontziz betetako portuagatik, eta urtean behin Monakoko kaleetan egiten den Grand Prix motor lasterketa ospetsuagatik ezaguna. Monte Carlo da bere auzo nagusia eta bertan kokatzen da kasino dotorea.
Menton. Frantziako perla deitua, hiri hau Frantziako Ribieraren muturrean dago, Italiako mugatik gertu. Eguzkitan bainatuta, klima epel-epela du, eta horrek lurrari emankortasun paregabea ematen dio. Ikusi dugun bezala eguzkiak bustitako hondartzak, itsaso turkesa koloretakoa, eta itsasoari itsatsitako mendiak, eta bere itsaslabar malkartsuetan herri bitxi ikusgarriak. Hori da hemen aurkituko duzuena. Côte d'Azur.